Balzenekien biztanleriaren zati handi batek gaizki birziklatzen duela informazio argirik ez izateagatik, ekonomia zirkularrari buruzko ikasketa erakargarri faltak ohitura txarrak sortzen ari da haurtzarotik, gure gizarteari eta ingurumenari kalte eginez. Aldaketa ordua da. Gueko aurkezten dizuegu. Gueko komunitate iraunkortasun eta funtzionaltasunaren sinonimoa da. Gure leloa hauxe da, eraldatu eta eragin. Birziklatzea joko bihurtuz, ingurumen kontzientzia bultzatzen dugu. Ikastetxeetan hasten gara, hezkuntza sistema irauliz. Errealitate virtualarekin, haurrak jolas murgiltzailetara eramaten ditugu, non birziklatze txarraren ondorio errealak esperimentatzen dituzten. Ondoren, errealitate areagotuarekin hondakin bat eskaneatu eta proposatutako eskulan bat egingo dute, bigarren bizitza bat emateko. Eta herritarrentzat, aplikazio berritzaile bat dugu, eskaneatu hondakin bat zure mugikorrarekin. Gure adimen artifizialak objektua eta haren materiala identifikatzen ditu unean. Pantailan, errealitate areagotuarekin ikusiko duzu zehazki non eta nola birziklatu. Berrerabili nahi baduzu, aplikazioak eskulan sortzaileak proposatuko dizkizu, publiko ezberdinetara egokituak. Bihurtu birziklapena jolas. Eskaneatutako hondakin edo burututako eskulan bakoitzeko puntuak irabaziko dituzu. Puntu horiek tokiko saltokietan gastatzeko bonuengatik truka ditzakezu. Gainera, Donostiko bizilagunek puntuak gehituko dituzte euren auzoko kontagailuan, eta auzorik ekologikoenak sari bat jasoko du. Aplikazioak datu eta estatistika interesgarriak eskaintzen ditu, eta atal sozialean proiektuak partekatzeko aukera duzu. Gure sormenarekin eraldatzen. Gueko, ausartzen atzara birziklapenaren etorkizuna bizitzen?